Jende haunitz elkartu ziren atzo Ilunabarrean Lekarozko pilotalekuan, Aroztegiko 7 auzipetuen adierazpenei atxikimen eta elkartasuna adierazteko. Guztira fiskalak 56.000 euroko isuna eta 20 urteko gartzela zigorra eskatu die. 2021ean kanpaldi baten bidez Aroztegiko lanak gelditzeagatik. Enpresa sustatzaileak akordiorako aukera alde batera utzi du eta epaitegietara eramanen du otsailaren 3tik 7. Hau salatzeko manifestazio deialdia egin dute otsailaren 1 Iruñan. Aroztegikoa urtetako herri oposizioak ezaugarritu du. Lekarozko herria xehatzera eta gure lurren bizkar aberastu nahi dutenen kontra egin den borroka da. Berriz ere, garapenaren ipuina. 228 familia bakarreko etxebizitza, golf zelaia eta luxuzko hotelaz bestitua. Nola ez, iruzurra egiteagatik zigortuak izan diren enpresarien eskutik. Baztanen, etxeen 136 etxe hutsak edo bigarren etxe bizitzak dire egun. Obra horrek, bertze herri baten sorrera karko luke, bere ondorio guziekin. Lekarozen dagoen uraren eskasia handitzea, zaborraren eta bertze zerbitzuen kudeaketa zailtzea, euskararen desagerpenaren azelerazioa, landa eremuaren suntsipena, jasanezina den turismoa eta bertzea. Auzitegiak obraren esleipena ilegala deklaratu bazuen ere, 2021ean obrak hasi zituzten. Legezko baimenik gabe. Inposizioaren aintzinean, obra gelditza bertze aukerarik ez zen izan. Eta hortaz, Euskal Herriko herritarrei kanpaldia egitea eta makinen aintzinean gure gorputzak paratzea bertzerik ez zitzaigun gelditu. Berain asmoa zango trabatuz, etxerat igorri genituen. Beti bezala, errepresioa fita egatu zen. Segidan, dozenaka herritarrek milaka euro isunetan ordaindu behar izan genuen. Baina, ezin duten ez herri oso bat zigortu, fiskalak baztango 7 herritarri zigor jasanezina eskatu digu. Denera 56.000 euro eta 20 urteko kartzela zigorra. Talde kriminal antolatu bat izatea eta derrigortze eta bortxa delitu larriak leporatzen zaizkigu. Inposizioari desobedientziarekin erantzuteagatik etorri da zigor eskaera. Zigor eskaera honekin talde kriminal batek obra gelditu dela sinestarazi nahi dute. Horrela, herrien borrokei zilegitasuna kendu eta isilarazi nahi gaituzte. Neurri gabeko zigor eskaera hauen aintzinean, elkartasun uholde ikaragarria abiatu da. Ondorioz, sos hori ez dugu auziperatu jarri. Euskal Herri osotik norbanako eta kolektiboek erakutsitako konpromisoz jarri da. Onartzen dugulako, herritarrek dugula makinen aintzinean jarriz, momentu batez obra gelditu. Horrela, lurraren defentsa kolektiboa dela erakutsi dugu berriz ere. Naiz eta beraiek bertze istorio bat kontatu nahi diguten. Hortaz, eskerrik beroena, sosa ematen eta elkartasuna adierazteko lana hartu duzuen guziei. Baita diru laguntza eman nahi, baina ezin izan duzuen guziei ere. Zigor eskaera hori, testuinguru baten baitan ulertzen dugu. Lurra eta landa eremuaren defentsaren kontrako testuingurua. Kapitalismo cis-heteropatriarkalak ez du onartzen aintzinean paratzen zaion deus ez inor. Eta indar poliziala eta judiziala baliatzen ditu erantzunari aintzin egiteko. Gaitzetsi egiten ditu herri batzarrak, antolakuntza komunitarioa eta zuzeneko demokrazia. Ez baitira beraien eskema hierarkiko eta zapaltzaileetan sartzen. Baztanen gertatutakoa, Euskal Herriko errealitatearen bertze adibide bat bertzerik ez da. Fiskalak akordiorako deitu gaitu. Publikoki adierazi nahi dugu, negoziaketa honetan, gure posizioa zentzuzko akordio batera iristeko borondatea agertzea izan dela. Baina aldi berean, ondokoa argi utziz. Bat, gure lurra eta bizimoduaren kontrako erasoa den obra hau, desobedientziaz momentu batez gelditu izana onartzen dugula. Eta desobedientzia ekintza zehatz honen ondorioak onartzeko prest gaudela. Bi, ez dugula onartzen talde kriminalaren akusazioa, gezurra delakoz. Eta izendapen honekin, Euskal Herri guztiko borrokei aurrekari bat sortzeko asmoa dutelakoz. Lehen, herri mugimenduak zigortzeko dena terrorismoa da logika zena, orai denak talde kriminal dira logikarat salto egin nahi dutelakoz. Beraz, ez dugu sorgin eiza berri bat onartuko. Hasiera batean, fiskala talde kriminalaren akusazioa bertan behera uzteko prest bazen ere, Palazio de Aroztegia SL akusazio honekin tematu da. Erasotzailea biktima paperean agertzeko asmoz. Beraz, akordiorako aukera zaborrontzira bota dute. Ondorioz, Aroztegiko auzia epaiketara joanen da. Gure ustetan, Palazio de Aroztegia SLek epaitegiak herri mugimendua talde kriminal izendatzea nahi du. Modu honetan, Nafarroako eta Espainiako gobernuarekin irekita dituzten auzietan,
43 milioi euroko kalte ordaina eskatu dute. Herriaren oposizioaren aintzinean babes gabe utzi dituztela argudiatuz. Ematen du jokaldi honekin, diru publikotik sosketa hau eskuratu nahi dutela kontakizun horretan oinarrituz. Horrela, bere hasierako helburua lortzeko bidea ireki nahi du. Hau da, herritarren kontura espekulazio eta gezurren bitartez aberasten segitzea. Laburbilduz, gure kartzeleratzearekin pelotazo urbanistikotik pelotazo judizialera jauzia egin nahi dute. Akitzeko, ez dugu atzentzen al Aroztegiko proiektuaren UEPA oraindik indarrean dela, eta beraz, proiektua gelditua ez deino gure borroka ez dela akitu. Honekin batera, ozenki salatu nahi dugu borroka honetan urteetan pairatu dugun errepresio basatia. Gure bizitzak hankazgoiti jartzea, itotze ekonomikoa, hainbat baztandarren urtetako judizializazioa eta espetxe mehatxua. Gaur goizean jakinarazi zaigu gure kontrako epaiketaren data proposamena otsailaren 3, 4, 5, 6 eta 7 dela. Epaiketara joanen gara orain arte bezala herritarren babesarekin. Jakinik gure lurra eta etorkizuna jokoan daudela. Argi utzi nahi dugu beraien eremu naturala ordezkatzen ez gaituzten epaitegi eta instituzioak baldin badira ere, ez gaituztela isilduko eta traba guztien gainetik karrikak inarrosten segituko dugula herri oso baten borondatea baita. Bidegabekeria hau salatzeko, Iruñean otsailaren 1 manifestazio nazionala eginen dugu. Euskal Herritar guztiei hemendik goiti eginen diren deialdietan parte hartzeko deia luzatzen diegu. Zapalkuntzaren aintzinean desobedientzia eta ekintza zuzena. Otsailaren 1 denak Iruñera.